Madrilen eta Parisen ez dut uste egualdean ohartzen den zer izaten den zentralismoa, aleik, ikusten dutelaik autonomiek zer diren egualdean, baina faran bai Euskal Herrikidegoan, ez da bate pentsatzen zer izaten den zentralismoa frantses munduan, frantses munduan da, eta hor 2014ko erreforma handi bat hora baita hor, aipatzen da hor diru guzia, bai ekonomiatik sortzen den dirua, balimada lantegi bat zure lurraldean, eta hortik ateratzen diren legarak, taxak, horik Pariserak joan dira, 2014an, laurden bat herrian egonen da, beste hiru laurdenak Parisera joan dira, eta Parisek, ez da gitze salsa egin ondoren, berriz herrira emango ditu. Baina lotura hausten da, apurtzen da, ekonomia eta egiten den lan eta indar ekonomikoa emaiten den hortan, hautetxiek egiten duten lan hortan, hori hausten da, zenta alde batetik enpresek legarak nolapait ordaintu edo pagatu beharko ditu, baina Pariserat pagatuko ditu eta Parisek berriz herrietara sosa eman eta diru eman. Eta hori, aldamen handi bat, jadanik etzen sos handik, ez da, kupoa ez zuten dut lehenik egoaldean, eguneko euna biltzen legaretatik, dena, taxa guztiak eguneko euna biltzen, eta gero Madrilekin, bost, 5,6 ordaindu behar edo itzuli behar hat, eguneko bost edo 6, guk ez dakik.